Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Argitu du egunak, baina guk gaua gogoratu nahi dugu bereziki duela 48 urteko gaua. 1977ko azaroaren 12an gaueko lehen manifestazio feminista egin zuten Reclaim the Night lelopean, Leedsen, Ingalaterran. Izan ere urte hartan hainbat erailketa matxista egon ziren eta eraso horien aurrean poliziak emakumeei gauez ez irteteko gomendatu izan zien fokua erasotzaileengan jarri beharrean. Gomendioarekin haserre mugimendu feministak gauez beldurrik gabe ibili ahal izateko eskubidea aldarrikatzeko manifestatzera deitu zuen Reclaim the Night mugimenduaren hasiera emanez. Though Eve was made from Adam's rib, 9 months he lay within her crib. How can a man of woman born thereafter use her sex with scorn? For though we bear the human race, to us is given but second place. And some men place us lower still by using us against our will. If we choose to walk alone, for us there is no safety zone. If we're attacked, we bear the blame. They say that we began the game. And though you Gerora, urtez urte errepikatu dute eta mugimendua hainbat hirietara zabaldu da, baina baita Ingalaterratik kanpo ere, Amerikako Estatu Batuak izan dira ziurrenik Erresuma Batutik kanpoko manifestaldi handienak egin dituztenak. 1978an Amerikako Estatu Batuetako 50 estatutako emakumeak San Frantziskora joan ziren herrialdeko lehenengo Reclaim the Night ekitaldirako, guztira 5.000 inguru izan ziren. Martxa hiriko auzo gorri argian zehar egin zen, sexu langileek jasaten zituzten abusuzko egoerak agerian uzteko. Baina ez ditzagun beste herrialdeak ahaztu. Indian 2012ko Delhiko talde bortxaketa eta hilketei erantzunez martxa izugarria antolatu zuten. Eskakizunen artean Indian emakumeentzako espazio publiko seguruak izateko eskubidea aldarrikatu zuten. Sareetan Traola I will go out, Traola kalera irtengo naiz, kanpainak sekulako arrakasta izan zuen. You and I, we were living fast, but we were running blind. Kept putting all our feelings into overdrive until the love ran out. I know it's true, I know it's true. Try to shut you out, deleted all the memories and the photographs, but everything I do somehow it never lasts. Baina noski emakume borrokalariak aipatuta izen bat esan behar dugu, Dolores Ibarruri, la pasionaria. Emakume konprometitua, politikari komunista nekaezina azken egunera arte. Gaurko egunez hil zen Madrilen 1989garren urtean jaio, gai hartan jaio zen, 1885eko abenduaren 9an. Pasionaria ez izenarekin egin zen ezagun bizkaitar politikari komunista, urteetan Espainiako Alderdi Komunistaren buru izan zena. Haren inguruan idatzitako testuek diotenez, etxetik jaso zuen politikarekiko lotura, karlista katolikoa zen etxeko giroa, eta 11 anai arreben artean zortzigarrena zen bera. Meatzari familia batean jaio zen eta horrek zuzenean eragin zuen bere ideologian. 3 urtez neskame egon ondoren Julian Ruiz Gaviña meatzari sozialistarekin ezkondu zen, 20 urte zituela. Horrela, politika munduan geroz eta barneratuago zegoen eta El Minero Vizcaíno agerkarian hasi zen lanean. Bertan sinatu zuen lehen aldiz pasionaria bezala. Defended la vida de vuestros hijos, defended la libertad de vuestros hombres. Todos los sacrificios imaginables antes que consentir que triunfen las fuerzas que representan un pasado de opresión, un pasado de tiranía. Todos contra la reacción, todos contra el fascismo. Un solo frente, una sola unión. 1920an Bizkaiko lehen talde komunista eratzen hartu zuen parte, erbestea ere ezagutu zuen erregimen frankistaren garaian, baita espetxea ere. 1942an Ibarruri izendatu zuten Espainiako Alderdi Komunistako idazkari orokor, eta 77an itzuli zen Espainiar estatura, eta diktadura osteko lehen hauteskundeetan parte hartu zuen. Emakumeen eskubideen aldeko borrokan gaur egun ezinbesteko diren lorpen handien bultzatzaile izan zen. Hala nola, soldata berdintasuna, emakumeek sindikatuetan parte hartzeko eskubidea, amatasun baimenak edo haurtzaindegi publikoen beharra. Ez zuen inoiz politika albo batera utzi. Hil ondoren ere askok gogoratu dituzte bere oihukatutako aldarriak oso ezagun egin baitziren batzuk. No pasarán, ez dira pasako, eta más vale morir de pie que vivir de rodillas. Hobe da zutik hil, belauniko bizi baino. Besteak beste. Ba, borrokalari gehiago aipatuko ditugu orduan, Libe Inese Altuna Okamika, 1916ko azaroaren 12an jaio zen Bizkaian, irakasle eta euskaltzale izan zen Bizkaiko ikastolen mugimenduaren bultzatzailea. Libek Bilboko maistra eskolan ikasi eta lehen hezkuntzako irakasle izateko agiria eskuratu zuen. Mundakan andereño zela, erbestera joan zen beste andereño batzuekin batera, besteak beste, Pilare Alba, Polixene, Trabudua eta Genoveba Leibarrekin. Hasiera batean Donibane Garazira joan ziren, Eusko Jaurlaritzak haurrak gerratik babesteko antolatutako koloniara, La Citadelle izeneko gotorlekuan egokitua. Ondoren, Poianera bidali zuten. Bertan, gerraren ondorioz ebakuatuak izan ziren umeen hezkuntzan jardun zuen. Itzuli zenean berrizko mesedeetako komentuan hasi zen lanean eta irakasten jarraitu zuen berriz Markina edo Bilboko zentroetan. Euskal kulturaren zalde porrokatua zen eta 1978an Arantzazuko batzarrean parte hartu zuen lau emakumetako bat izan zen. Besteak Julen Azpeitia, Julita Berrojalbiz eta Miren Goñi izan ziren. Aizue, baina asteazkena izan da musika ere aipatu beharko dugu. 1977ko azaroaren 12an musika aldetik mugarri izan zen, ikaragarria gainera. Egun hartan Erresuma Batuko toki guztietan entzun zelako Never Mind the Blocks, Here's the Sex Pistols diskoa. Orain arte argitaratu den punk diskorik eraginkorrena izan den arren eta grabatutako musikako albunik garrantzitsuenetako bat, Never Mind the Bollocks oso polemikoa izan zen kaleratu zenean. Argitaratu aurretik bandari debekatu egin baitzioten Erresuma Batuko hainbat lokaletan jotzea eta diskoetxeak utzi zuten. Denda askok uko egin zioten diskoak saltzeari, beren lana lizuna eta iraingarria zelakoan. Nahiz eta publikoa irainduta sentitu edo agian horregatik diskoa sekulako arrakasta izan zen. Eta Neil Youngen urtebetetze eguna da. Neil Percival Young nortasun handiko abeslari eta musikari kanadarra da. Azken lau hamarkadetako garrantzitsuenetakoa eta emankorrenetakoa. Rocka, popa, folka, countrya, soula eta bluesa nahastu ditu bakarkako zein taldeko lanetan, Crosby, Stills, Nash and Young edo The Buffalo Springfielden. Kontzertuak hirutan eman ditu Euskal Herrian, lehenengoa 1987an Bilbon, bigarrena 2009an Donostian eta azkena 2013an Biarritzen. 80 urte egingo ditu gaur Youngek, baina lanean jarraitzen du. Udan bira egiten aritu da eta Trumpen aurkako abesti bat aurkeztu du beti bezala Neil Young borrokalari. No more great again. No more great again. Got big crime in D.C. at the White House. Don't need no fascist rules. Don't want no fascist schools. Don't want soldiers walking. Eta gu ere nahiko borrokalari etorri gara gaur, beraz, saio eder bat egiteko prest gaude. Alegiako gaztetxearen 38. urteurrena ospatuko dugu. Eta nik erreportaje dotore bat prestatu dizuet, bakearen soinu mapa ilustratua. Amaia Miranda ere gurean izango dugu elkarrizketa akustikoaren baitan. Eta Gartxot Unsainek beti bezala doinuetatik haratago prestatu digu. Aizue, ba, azaroak 12 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok, Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon, bai. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 1067garrena du, azaroak 12 ditu, goizak 10:20. Eta gu hiru gara hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri Naiz Irratian zarete bai, bigarren kafean. Goizeko 10:21 eta guk gaurko abiatuko dugu bai, baina nola? Ba, maite duten tartearekin eta maite duten tarteari leku egiten, nolabait, ba, gure txatari begira ere jarri beharra daukagu. Hementxe idatzi dizkigute eta hainbat mezu. Ondora ari gara entzuten, Euri Ur, Ondora proiektu berria, datorren azaroaren 25ean, 2 aste barruz egun izango da, hemendik bi asteazkenetara, azaroaren 26an, ezagutzeko aukera izango dugu gure elkarrizketa akustikoetan. Datorren astean Bisaiak proiektua izango da gurean, eta gaur, ba, Amaia Miranda, laster gure laborategian izango duguna, baina Euri Ur kantu honekin, Ondora proiektuarekin egingo ditugu minutu hauek. Txatera begira, egunon, zer moduz galdetzen dute? Nire maite duta da iganden cáncer de mama, bular minbiziaren, izango litzateke Gorka, martxa, egingo dela eta kamiseta daukat. Eta nun? Hori da, ze martxa Bat baino gehiago egingo hori da, dira. Hiriburu dexentetan egingo da, ez dakit herrietan ere egingo den. Ba, agian bai. Uste dut, hiriburuetan behintzat baietz. Iñigo Mukiak bai, pixka bat, Mukiak. hartuta nago, bai. Iñigo Mukiak. Ez dakit, bai, bai. Badakizu zer den ona honentzako? Goiuri. Ez dakit. Bueno, gauza asko dira honek. Claro, es que Baina, bai, baina ez, bat hola sinplea. Kafeina. Ara, baitzakia, Bai, kafe bai, gehiago edateko. Ez dakit kaferik geratzen zaigun. Beti gabiltza berdin. Kafea erosi eta kafea bukatu. Hementxe Gorkak esan digu ze ederra den prestatzea dana Durangoko azokarako. Elkarrizketak lotzen, nola antolatu egunak, non bazkaldu, ze elkarrizketa egin, kamara eta mikrofonoa ondo jarri, dena atzera kontaketa. Gorka, atu anasa. Atu anasa. Lasai, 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 Zu ez daukazu urduritasuna. Zu daukazu Durangoko gogoa. Iritsiko da Durango. Eta iritsiko da urduritasuna baita ere, eh? Zu ari zara Gorkari hori esaten, baina ikusiko dugu gu, aste batzu barru nola egongo garen. Bai, uste dut pare bat egun lehenago Asturiasen egongo naizela, Goiuri. Barkatu? Bai. Zertan? Ibai bat jaisten. Hau. Gaur Enekok 17 dantzan, Iñigok 16, Goiurik 14. Gaur irabazle. Ez. Gaur irabazleneko. Nekane Altzelaik, egunon, egunon Nekane, eta Gorkak dio Donostian. Ah, ba, Ah, Donostian begira. akaso Goiuri ikusiko duzu? Bai, ni ere joatekoa naiz. Bai, baina korri egitera ez. Ez que ez da korri egin behar. Bueno, oinez aritzera ere ez, esan dut, martxa egitera ez. Bueno, oinez iritsiko naiz ni alderdi ederrera. Tu, turu, turu, turu. Zer egiten du nik emakume honekin Eneko? Zer egiten dut nik zurekin? Claro, Gorka, eske... Gorka Goiurian izango da speakerra. Bera izango da mikrofonotik animoak emango dituena. Dena kontatuko dizuena. Informazio dana helaraziko diona parte hartzaile guztiei. Nik ez dut hori esan. Nik bai? Ah? Gezurretan ari al naiz. Agian, Gezurretan ari al naiz. agian, Gezurretan ari al naiz. agian. Beste agian bat eta kafea gaina botako dizut. Lotsagabe halakoa. Aizu, ez, nere gauzak kontatzen ari zara? <laughs> Zure intimitateak. Nere intimitatea. Ai, barkatu. Konfidentzialtasuna. Barkatu, barkatu. Beraz, Gorka, esan dudan hau, ezin baiezta diezazuket. Zure Baina eta zu nere artean badakizu, geratzen da. zu eta nere artean geratuko dela. Gure milaka entzulek ez dutela jakingo. Whisky bat beroa ere ondo Iñigo Eztarri horretarako. Ai, ke pereza oraintxe whisky bero bat. Hombre, nik uste dut, asten zehar goiz normal baten whisky bero bat. Pixka gaizki, ez? Bai. Garai batean lanera oso behar ginen edaria zen, ez? Bai. Kafea jainkoakin. Egia da. Hala deitzen zion nere lagun baten amonak. Kafea jainkoakin. Jantxoakin esan nahi du jainkoakin. Bai. Eta gero, ba, hor bazeuden, ez? Karajilloa eta bestelakoak. Hori ere galtzen ari da, nik ikusten dut zerbitzari gazte batzuk ez dutela ulertzen. Zein nere aitak beti kafea txantxoarekin eskatzen du eta batzuk geratzen dira, nola? Bai, bai, ulertzen dut, horrela geratzea, bai. Eta gero badaude hor, bai, karajilloa eta horrelakoak. Hori ez dakit zer den nik adibidez. Nik esango nuke dala kafea txantxoakin, bakarrik txantxo askorekin eta txantxo hori erre egiten dela, ez? Ez dakit. Ez dakit zer den karajilloa. Ez daukat hain garbi, hemen gure entzuleen artean baten batek jakingo du. Bai, nik ere karajilloa. Bale, a ber... Nik badakizu karajilloa. Euskal Wikipedian begiratuko dut. Kafe petarduna. Patxarduna. Patxarduna, ez? Gaizki dago idatzita. Kafea brandirekin edo beste edari destilatu batekin, ronarekin edo uxuelarekin prestatzen da. Edalontzi txiki batean zerbitzatzen da. Ez du beste ezer jartzen. Ah, beraz, kafea txantxoakin da karajilloa gauza iguala izango dira. Izango da. Euskal Wikipediak hala dio. Eta gero jartzen du beste izen batzuk eta aldaera batzuk ere badaudela. Ba, adibidez Mallorcan rebentat deitzen diotela. Ze gauzak. Kafe alkoholizado esatu hemendik baita ere, bai, baina, bueno, nik kafe hutsa nahi dut besterik gabe, bea Imanolek entzuten badit, igual kafe bat jarriko dit, kafe hutsa hola, jo, entzun dit Imanolek ze ona, ze ona. Ba entzuleok, hauexek zuen maite dutak, baina gureak ere kontatuko dizkizuegu, Eneko Iturbe Bai. Otamendi, zein da zure maite duta? Ba, nere maite duta da, larunbatean, Gorka Urbizuren kontzertura noala Vitoria Eugenian. Eta, ba hoxe, hoi nere maite duta. Baino istorio kurioso bat dago Badakizu honekin. zein egongo den kontzertu horretan? Gorka Urbizu. Amaia Miranda. Amaia Miranda bera. Bai. Baina gauza kurioso bat dago kontzertu hortan, bo, nere arrebakin noa, hortik hasiko naiz. Eta bo, guk arazo bat eduki genuen sarrerak erosteakoan, eta bo, hasieran biok ondoan, ba, bi sarrera hartu genituen, baina, ba, bueno, sarrerak erosteko, ba, webguneak edo, esan zigun, ba, bi toki horiek, ezin zirela hartu, ze ja, ba, beste batek hartu zituelako lehenago, eta orduan esan, beste bi eserlekuren proposamena bota zigun webguneak. Eta guk, ba, baieztatu egin genuen, ba, bueno, esan genuen, bueno, ba, hauek ez baldin badira, ba, hauek ere ondo. Eta ondoren, behin sarrerak erosita konturatu ginen bi eserleku horiek, Ez zeudela elkarrekin. Hoi da, bakoitza punta batean zegoela. Oh. Eta orduan, ba, bueno, nere arrebarekin noa, baino Baino ez. <laughs> Baino ez. Berarekin noa, baino ez. Hori da. Ba, Bueno. ze pena. Badakizue atzo bi sarrera salgai zeudela? Bai, badakigu. Ze gure lagun batek, guri gertatu zaigu gauzatxo bat, dala lagun batek joan behar zuela Iruñera ikustea kontzertu hori, aspaldi gurekin orkestan jo gabe, baina gure orkestako kide batek osasun arazo bat izan zuen eta ezin izango zuen jo, eta orduan eskatu genion, ba, aspaldiko kide honi, aizu Iñaki, etorriko zinateke, Juan Miren ordez jotzera 45. urteurrenean akordeoi orkestrarekin, eta hark baietz jarri zen ikasten 15 urte eta gero biharamunik ez baleo bezala. Eta orduan saiatu ginen berarentzat, ba, Iruñean ezingo zuen ikusi Gorka, ba, Donostirako sarrerak lortzen, baina Donostirako sarrerak agortuta zeuden eta bide guztia jorratuta gero, atzo momentu batean, uste dut Julen bera, Julen Goikoetxea bera sartu zela webgunean, eta ikusi zituela, bai, bi sarrera, ba, norbaitek momentuan itzulitako horietakoak, eta txapa, Harrapatu genituen. Bai. Eta poz-pozik gainera. Udazkenaz dantzan. Udazkenaz dantzan, Goiuri, zein da zure dantzarako motivazioa? Zein da zure maite duta? Oh, ze polita zure dantzarako motivazioa. Asko gustatzen zait hori. Bai. Ez daukat ezer esateko. <laughs> Nere maite duta kontatuko dizut. Bai. Nere maite dut eza honakoa da. Eta hau pixka polemikoa izango da. Ez dut batere maite soilik txarrera bizi nahi duten lagunak. Alegia, soilik gaitzetik eta gaizki daudenean zurekin akordatzen diran lagunak. Eta hor badago mito bat, uste dut gaizki eraikitako mito bat, dela benetazko lagunak zorigaitzean eta gauzak gaizki doazenean ezagutzen dituzu. Nik ez ditut nahi ondoan, soilik txarrean nere ondoan egon nahi dituzten, egon nahi duten lagunak. Nahiago ditut soilik onean egon nahi dutenak, soilik txarrean egon nahi dutenak baino. Eta hau esan da, noski, oreka bat dago, nire benetazko lagunak daude nerekin ospakizunean eta daude nerekin gaitzean, eta ni ere halaxe saiatzen naiz. Baina badago joera bat, gaitzean hor ondoan egoteko. Bada jendea etorriko dena zure izebaren funeralera, baina 10 urtetan kafe batera gonbidatuko ez zaituena. Bada jendea zure kuadrillako WhatsApp taldean idatziko duena etxea erre zaionean, baina aurreko 4 urtetan zurekin kafe bat hartzeko edo garagardo bat hartzeko astirik, gogorik eta intentziorik izan ez duena. Eta are gehiago, zai egongo dena zuk animo mezu bat bidaltzeko, berak zuri 4 urtetan, zure gorabeheretan eta zure gaitzetan, zer moduz zauden inoiz galdetu ez dizunean. Soilik hor lokatzean bizi nahi duen jendea. Eta nik jende hori ez dut nahi. Ez dut bat ere maite. Kakaztutako giro horietan soilik zurekin akordatzen den jendea. Lagunek behar dute, onean eta txarren. Baina bereziki onean, ze onean ez baldin badaude, ez dira oso lagunak. Nik irratsaioetan behin baino gehiagotan esan dut, lagun onak direla, momentu txarretan daudenak, eta lagun oso onak direla momentu txar eta onetan daudenak. Hau askotan aipatu dizuet nik, eta eztabaidak edukitzen ditut lagunekin honen inguruan, baino Iñigok esan duen bezala, nik uste dut benetan zailagoa dela topatzea zure gauza honengatik pozten den jendea, zure une tristetan inguruan edukiko dituzunak baino, nahiz eta garrantzitsua den alboan edukitza jendea momentu tristeetan, Ze badago jendea hori ere ez duena. Eta badago jendea gaixotzen dela eta minbizia diagnostikatzen diotela edo dibortziatzera doala esaten duena, eta lagunak aldendu egiten direla bere ingurutik. Eta lagun horiek edukitzea oso garrantzitsua da, baina nik ere uste dut benetan lagun on onak eta benetan gertukoak direla zu txalotzeko uneetan ere hor daudenak. Asteburu honetan pentsatu dut nere lagun batek buelta asko eman dizkio Behobian atera edo ez ateratzeari. Eta bere arrazoi pertsonalak zirela eta, baina azkenean erabaki zuen baietz. Eta orduan zen momento alai bat bere bizitzan. Eta joan ginen bi lagun bera ikustera eta bera animatzera. Eta egia da, badakit, gizarteak ere horretara bultzatzen gaituela, Behobian lasterka egon ordez, bere izebaren funerala izango balitz, igande goiza, Behobiara joan ginen bi lagunak izan ordez, funeral horretan egongo ginela 6. Ez? Ulertzen didazu zer esaten dudan? Bai. Eta horregatik aipatzen dut nik, benetan momentu txarretan eta onetan egotea dela lagun on baten niretzako erakuslea, eta badakit jende askok ez duela horrela pentsatzen, eta ze noizbait nere lagun taldean komentatu dut, eta askok ez dute horrela pentsatzen, eta hori ere zilegi da noski, baino, jo, benetan ze polita den beste norbait zuregatik pozten denean. Ez dakit guk 1000garren saioa ospatu genuenean, eta lagun batzuk etorri ziren gu ikustera. Eta niretzat hori da oso lagun ona izatea, ze bere egunetik denbora astean zehar hartu dute ordu bat, eta bere eginkizunak utzi, eta etorri dira Chillida Lekura ikustera bigarren kafearen 1000garren saioa guretzako momentu, ospatzeko momentu bat zelako, eta etorri ziren. Horiek dira izugarrizko lagun onak. Bai, nik ere hala uste dut. Bai. Ez dakit Eneko zare gehitu nahi duzun. Ez, bai, nik ez ezer gehitu nahi, ze, bueno, osea, nik ere antzeko pentsatzen dut, ze, bueno, gure lagun taldean, asko ez dira geratzen. Asko ba, etxean geatzen dira eta gero espero dute ba, zerbait gertatzen zaienean edo zerbait dutenean haiengana joango garela. Bueno, bai, eta agian joango gara, hori da. Joango naiz, baina zu non zeuden orain arte, ez da? Ezin da hobeto laburtu. Azken maite dut bat, gaur nere iloba Diegoren urte betetzea da, 14 urte beteko ditu, bete ditu, eta ba, hemendik musu handi handi bat bialdu nahi diot, eta zorionak esan. Zorionak. Ai, esan behar nun txikitxu, baino ja ez da Ez da txikitxu, 14 urte. Noiz gertatu da hau? Ja, ez dakit, bai, baina Ba, zorionak. Bai, zorionak Diego. <laughs> Bagoaz aurrera entzuleok, goizeko 10:35 dira, eta guk Enekorekin, ba, oinez jarri behar omen dugu, oinez, ibiltzera egin behar dugu bidea. Beraz, ba, esan da bezala, bagoaz aurrera, soinu mapa batean murgiltzera. Goizean jaiki eta ondoan dudan botiatik ura edan dut egarri nintzelako. Ondoren sukaldera joan naiz eta kafe bat prestatzera. Kaferik ez zegoela ikusitakoan, haserretu egin naiz arratsaldean erostera joan beharko dudalako. Beraz, tostadak laranja zukuarekin gosaldu ditut. Ondoren dutxatu, jantzi eta etxetik irten naiz hona etortzeko. Autobusa hartu dut eta zizurkildik Tolosaraino iritsi naiz. Hau nire goiza izan da. Gorkarena edo Ainhoarena ere izan liteke, baina ez da gauza bera Amal, Noura eta Jamilentzat. Ideia honetatik sortzen da bakearen soinu mapa ilustratua. Palestinako errealitatea lurraldearen memoria partekatuaren eta empatiaren bitartez ezagutzeko proiektu bat, UNRWAk sortutakoa. Erakunde honek Ekialde Hurbileko 5,9 milioi errefuxiatu artatzen ditu bere bost operazio eremuetan, Siria, Libano, Jordania eta Palestinako lurralde okupatuan. Hau da, Gaza eta Cisjordania, Jerusalengo ekialdea barne. UNRWAk EHUko Deustuko Unibertsitateko eta Xabier Zubiri Manteo ikastetxeko ikasleekin lankidetzan sortu du bakearen soinu mapa ilustratua. Proiektu honek Donostian, Errenterian, Urnietan eta Zarautzen ibilaldi bana proposatzen du. Ibilaldi bakoitzak 10 geldialdi ditu, eta geldialdi bakoitzak soinu kontakizun badu, eta kontakizun bakoitzak ilustrazio badu. Geldialdi bakoitzean hausnarketarako tarte bat hartzea da soinu mapa ilustratuaren helburua. Hau esan da eta jakinda, hasiko gara ibilaldiarekin? Goazen. Nire izena Mikel da. Ez nauzu ikusten, baina orain banaiz. Izena duen guztia badelako. Horretarako asmatu genituen gauzen izenak ikusi ahal izateko. Izenik ez duena, ez dugulako ikusten. Gauzen izenen bila etorri nahi duzu nirekin? Bada hasi oinez. Hankek batzuetan begiratzeko ere balio dute, ihes egin behar ez dugunean. Aitona, beti izan da horrela plaza? Ez txiki, ez beti. Izan ere, nik Nakbaren ostean ezagutu nuen. Nire familia eta nik 10 urte nituenean hona iritsi ginenean. Lehen, plaza hau auzoaren bihotza zen. Hemen jende guztia biltzen zen. Hemen gilidanda eta sile jolasten genuen harri koskorrekin lurrean. Hemen, olibondo horren azpian, nire amak ogi beroa eta datilak saltzen zituen arratsaldetan. Dena galdu ostean gure bizitza ahalik eta hoberen berreskuratzeko. Eta han, hondakinak baino geratzen ez diren iskin hortan, nire lehen letrak ikasi nituen eskola zegoen. Ba al zegoen eskolarik hemen, aitona? Bai, eta iturri bat erdian. Gizonak eta emakumeak historiak kontatzen zituzten elkarren artean, eta haurrak Ai, haurrak etengabe jolasten ginen. 1948an 700.000 pertsona palestinar baino gehiago beren etxeak eta herriak utzi behar izan zuten gerra arabi-israeldarrari ondorioz. Gertaera honi Nakba deitzen zaio, gure hizkuntzan hondamendia esan nahi duen hitza da. Ordutik ia 6 milioi pertsona palestinar errefuxiatu Gazako zerrendan, Cisjordanian, Jerusalem ekialdean barne, edo ekialde hurbileko beste herrialde batean, hala nola Sirian, Libanon eta Jordanian bizi dira. Hau ibilaldiko lehen geltokiaren zati bat zen, plazako oihartzunak, non bizitzarako eskubidea aldarrikatzen den. Hurrengo kapitulua itxaropen lezioak Palestinako lurralde okupatuan hezkuntzarako eskubidea lantzen da. Orain arte haurrek ez dute eskolara joateko aukerarik izan, hala ere, orain eskolara joatea ez da gauza bera. Haurren 80% ez dago prest psikologikoki klasera joateko. Ez da bere maila baino baxuagoko eskolak jasotzeko ere. Osasuna ere noski jorratzen da, Gazako bihotza ospitale baten kronika kontakizunean. Izan ere, egunero milaka eta milaka palestinar artatzen dituzte. Askotan materialik gabe edo argirik gabe. Agian, bonbapean. Ez dago ur edangarririk. Hori dio egarria setiopean kontakizunak, gizakion bizirauteko baliabide garrantzitsuenetako bat falta baitzaie. Nazio Batuak ura giza eskubidetzat hartzen dute. Cisjordaniako populazio palestinarraren 26ak baino ez du egunero ur korrontea erabiltzeko aukera. Gazako zerrendan ura gerra arma gisa erabiltzen ari da. Ur putzuak suntsitu egin dira eta laguntza humanitarioa ezinbestekoa da biziraun egiteko eraso israeldarra hasi zenetik. Eta ez ura bakarrik, janaria ere falta baita. Behar denaren 15% soilik dute Palestinako lurralde okupatuan. 2 milioi biztanleko zonalde batean egunero UNRWAk 1.000.000 milioi pertsona elikatzen saiatzen da. Baina ez dira denetara iristen. Egunean behin jateko aukera dute soilik, aukerarik baldin badute. Hori aldarrikatzen da espezieen eta ametsen artean Palestinako merkatua kontakizunean. Eta azkenaldian Gabonetako argiak noiz piztuko ote diren galdetzen dute askok. Baina Gazan ez dago horrelako kezkarik, askotan argirik ez dagoelako. Eskerrak Amalek behintzat esperantza duen. Amalek txinparta bat baitu eta. Amal, irrati pieza zaharrak, apurtutako mugikor baten bateria, jada funtzionatzen ez zuen haizegailuen kableak eta bonbilla txiki bat erreskatatzen hasi zen. Egun luzez isilpean lan egin zuen. Piezak batu, konektatu eta probatu egiten zituen, egun batean argi izpi batek jo zuen arte. Ama, begira zer lortu dudan, eguzki lanpara bat da. Egunez kargatzen du eta gauez argi pixka bat ematen du. Irakurtzeko nahikoa da eta ez gara hain bakarrik sentituko. Esan nizun, alaba, argia itzultzen da bila gabiltzanean. Amalek asteak eman zituen materiala biltzen eta lagunei, senideei eta auzokoei lanpara gehiago nola sortu erakusten. Kriseilu bakoitza piztuta, Palestinako errefuxiatu hauek munduari gogoratu nahi zioten, hemen oraindik energia dago. Bata dela eta Gaza ia osoa ebakuazio edo kontrol militarpean dago. Zehazki, 80% baino gehiago. Uztailan 88%ra iritsi zen. Biztanleek pilatuta eta baldintza kaskarretan bizi dira. Laguntza humanitarioa oztopatuta dago, eta egoerak 1948ko Nakbaren antza du. Palestinar askok berriro euren etxeak galtzen dituztela sentitzen baitute. Hori adierazi nahi da kometa bat harresiaren gainetik kontakizunean. Hurrengo geltokira iritsi gara, baina lehenago Robin Williamsen pertsonaiak Dead Poets Society filmean arteari buruz esaten duena gogoratuko dugu. Poesia irakurri eta idazten dugu gizakiak garelako, eta gizakia pasioz beteta dago. Medikuntza, zuzenbidea, merkataritza edo ingeniaritza karrera beharrezkoak dira giza bizitza duintzeko. Baina poesiak, edertasunak, erromantizismoak eta maitasunak bizirik mantentzen gaitu. Arrazoi du. Artea beharrezkoa da gizakiak garelako. Horrek noski ez du mugarik jarri gazan. Izan ere, arteak ideiak zabaltzeko balio du. Askok agian esango dute. Baina nik ez dut tresnarik horretarako. Hori gezurra da. Ahotsa dugun bitartean, idatz dezakegun bitartean eta mezu bat bidal dezakegun bitartean ideiak zabal daitezke. Aldarrikapena ez baita materiala, bihotzetik datorren zerbait da. Eta zer da artea baino akartsuagoa? Nourak antzerki bat sortzen duen bezala, guk ere gure aldarrikapenerako erabili behar dugu artea. Iritsi gara azken geltokira, eta azken geltokia nola ez etxea da. Hona hemen, jada ez ala oraindik existitzen diren etxeak. Gazako zerrendan etxebizitzen eta azpiegitura kritikoen suntsipen orokorrak milioika eta milioika tona hondakin inguru sortu ditu. Familia osoak desplazatuta, traumatizatuta eta pobretuta geratu dira. Palestinarren etxebizitzak eraistea ez da kalte materiala bakarrik. Herri baten bizitzaren, egonkortasunaren, kulturaren eta duintasunaren aurkako eraso zuzena da. Bitartean, UNRWAko langile bat hurbildu zitzaion. Zer moduz, Karim, lagundu zaitzaket? Munduak gizakiak garela gogoratzea behar dut. Etxea izatea ez litzateke pribilegioa izan behar, eskubidea baizik. Gure bizitzek beste edozeinek adina balio dute. Arrazoia daukazu, Karim, baina gogoratu, gure etxeetako hormak kendu dizkiguten arren, ezin izango digute inoiz kendu etxea deitzen jarraitzeko eskubidea. Karimek ateko zuloari begiratu zion berriro. Ez zuen negarrik egin. Gazan malkoek ere beren buruari eusten ikasten dute. Zutitu, adreilu bat lurretik jaso eta bazter bat garbitzen hasi zen. Izan ere, gogoan dut, eskuak ditugun bitartean, etxearen ideia bizirik jarraituko duela, mila aldiz suntsitu arren. Ba al dago harririk zure inguruan? Hala bada, hartu harri txiki bat eta gorde patrikan. Lur zati bat, zure lurraren parte txiki bat. Gorde poltsikoan eta ez sekula atera hortik. Eraman ezazu beti aldean. Horrela, biziko zaren lekua edozein dela ere, etxean biziko zara beti. Eguneroko ekintzarik xumeenetan gizakiaren duintasuna oinarria aurkitzen da. Nahiz eta Palestinako errealitatean horiek guztiak pribilegio bihurtu diren. Amal, Karim, Noura eta beste askoren txinpartak erakusten du esperantza ez dela errealitatea ukatzea, baizik eta haren aurrean bizirik irauteko eta erresistentzia egiteko indarra. Hezkuntzan, artean eta elkartasunean oinarritzen da. Kolektiboa da, ez individuala. Azken finean, esperantza ez da ilusio hutsa, baizik eta bizitza duinago baten aldeko ekintza etiko eta kartsua, iluntasunean ere argia pizteko gaitasuna. Bakearen soinu-mapa ilustratua ez da soilik testigantza bat, baizik eta dei bat. Ez etsitzeko, ahotsa altxatzeko eta artearen bidez bizirik irauteko. Horregatik, esperantza ez da amaiera bat, baizik eta hasiera. Ibilaldi honen lehen pausuak, aldaketarako lehen pausuak ere badira, mundua eraldatu dezakegula sinisten jarraitzeko arrazoi sendo bat. Garaipen. Istiluen museoa. Goizeko 10:50, esperantzara kondenatuta jarraituko dugu, entzun dugu eta bidaiatu dugu Eneko Iturbe Otamendik sortu duen erreportaje eder honetan eta bakearen soinu mapa ilustratu honetan, eta egia esan minutu ederrak egin ditugu, beraz, zorionak Eneko. Eskerrik asko. Garaipenik eta galtzekorik gabe, esperantzara kondenatua, esku eta begiz kanpoko bakardadea, existitzen ez den herio bateko morroi txakur bat. Ba, entzuleok aurrera egingo dugu, lehen ere aitortu dizuegu, lehen ere kontatu dizuegu, gaur alegiara begira jarri behar genuela, Alegiko gaztetxearen 38. urteurrena zetorrelako eta segituan ariko gara, ba, bertako kide batekin hizketan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Neskame gaztetatik, inarran goizetik, hala aurkitu nuenik, aturri denezi. Ezkontzetik ihesi, atxekin. Bai, Goiuri, badakit Aturri Tennessin, Bidelapurraken kantu hau gure kantu kuttunenetakoa dela eta laster gertu ikusteko aukera izango dugu abenduaren 19an Alegiko gaztetxean joko baitute, baina hori ez da Alegiko gaztetxean hurrengo asteetan gertatuko den gauza bakarra, izan ere 38. urteurrena du, ez da makala, eta guk gehiago jakin nahi genuen urteurren honen ospakizunaren inguruan, horrexegatik Endika Arnedo, gaztetxeko kidea, telefonoaren bestaldean dugu. Endika, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Egun on, egun on. Bueno, martxan zarete aipatu dugu, 38. urteurren hori badatorrela, eta urteurren hori, hain zuzen ere, asteburu honetan abiatuko da, edo, bueno, nolabait urteurrenaren ospakizun, egitarau sorta hori, egitaraue, halaxe dio kartelak, asteburu honetan hasiko da zerbeza periarekin. Hoi da, bai, ostiral hontan ja haste deu, egitarauen, antolatu deun gauz guztikin. Normalen egitaraue, osea, berez, urteurrena abendun da, gaztetxeko, okupatu zuen urteurrena abendu erdialden edo izan zan. Baino, pixkanaka luzatzen, normalen ja haste urteurreneko egitaraue, guain, azaro erdialden edola. Bueno, asteburu honetan zerbeza perie, hortxe ate irekiera, sahagi ardoa, Ahantzi Erromeriaren kontzertua, eta ia-ia astero astero, datorrenean mus txapelketa, gerora azaroaren 28an arrisku taldea eta DJ Naza ere izango dira. Bueno, ia-ia asteroko lanak izango dira, nolabait hor badago mugarritxo bat, abenduaren 13koa, gaztetxen egune edo, hor babarrun jate egingo duzue. Musika ere izango da, Andoni Oiokirekin, eta baita iluntzean, karropoteoa eta bar. Baina gero badira, ez, kontzertu batzuk bereziki potolo edo bilakatu direnak, bakarizketaren bat, bueno, abendurako esango dugu, abenduaren azken txanpa horretan eta urtarrilean, biltzen direla pixka bat izen potoloenak edo Endika. Hoi da, bai, osea, lehen esan dudan bezala berez urteurreneko, egune edo, abendu erdialdekoa da, hoi egun importantena edo izatea gutzat, izango dala, barru jana, osea, bazkaritik izango dana, hoi bai lan bata, eta besteek normalen ostiraletan eta hola izateie. Baino, bai. Bertan, abenduaren 19an esaterako bidelapurrak eta izaki gardenak ikusteko aukera izango da. Abenduaren 31an Goiuri urtezar gaueko festa dago. Goizeko 4:00 hasiko da. Ederra. Bai. Goizeko 4:00. Ordu ona, pixka ja tabernak ixten edo pixka indarrak makaltzen ari direnean, DJ Nazarekin egingo dute ospakizuna. Urtarriaren 2an bakarrizketa ni Antton Telleriarekin. Epa. Gerora, urtarriaren 9an Bengo eta Azas eta Jagoba, Anari urtarriaren 25an, Eta urtarriaren 30ean, nolabait, guztiari amaiera emango diona, ba, No Limits eta Brigade Loco. A ze kartel puska osatu duzuena, Endika, ez dakit erresa izan den, edota pixka bat urteurrenaren ospakizun horretan, ba, lortu duzuen taldeen aldetik ere, ba, pixkat erraztasunik eta pixkat, bueno, ba, borondate hoberik edo horrelako egitarau puska bat osatzeko. Bai, ba, berez, talde batzuk bai izateela, behaiek igual kontaktatzeuela gukin eta hola, baina bestela normalen guk idazte jau eta hola taldei. Eta ba, nahiko goiz hasi ginen aurten, ba, gero beti ba, uste dugu, eta gero bukaeran izateaz, baina aurten hoi nahiko goiz hasi ginen, idazten taldei eta hola, eta ba, azkenen lortu dugu nahiko egitarau polite osatzea. Así que hoxe, a ber, jendea animatzea, a ber, denok gustu biltzen. Seguru baietz, esango Juri. Nik galdera badaukat. Zemuz dago Bai, gaztetxeko katue? Ondo, bozka. Ondo dau, hemen dabil. Bozka hortik dabil, bale, hoxe esan jakiteko, Bai. A ber, hor jarraitzen duen bueltaka eta ondo zaintzen dezuen edo ez jakiteko. Bai, argi dabil. Argi dabil. A ber, urte hurren ez zen ibiltzean. Aizu, Endika, atzo aritu ginen horrelako, bueno, garaia handi hauetan, ez, kontzertu historikoen, soldauten eta makrokontzertuen garaian ba, aldarrikatu egin behar direla gaztetxeak musikaren espazio bezala ere, eta zuek borroka horretan diharduzue horrelako kartel puskak osatzen, baina galdetu behar nizun, talde batzuk zuzenean idazten dute, managerrak tartean sartzen direnean, eta management enpresak, eta pentsatzen dut gaztetxeentzat gauzak pixkat komplikatu egiten direla? Bai, normalen, ba, gu funtzionatzen dugun bezala izatea behintzat, sarrerakin ateatako dirue izateala taldeentzat, eta gero ba, barratik eta ateatakoa gure gutzat. Baino, hoi da, segun talde, ba, izena daukan taldek edo baldin bai, ba, askotan minimo bat edo eskatu eta, claro, guk ezin diegu bermatu zenbat jende etorriko liteken edo, orduan, ba, askotan, ba, talde handik edo hoi, izen handigoak ean taldeek, ba, minimo hori eskatzea hauek, guk ezin diegu bermatu, así que ezin izate dugu lotu ezer. Eta orduan, ba, denetik, baita ere, ba, hoi, esan duguna, ba, aurten bai dazkeula talde nahiko ezagun batzuk, baina, bueno, gero beste batzuk bai igual ez direla hain ezagunek edo denetik. Denetik 38. urteurren honetan. Aizu, eta gaztetxearen dinamikan 38 urte bete, gaztetxean antolakuntzan zaudeten gehienok, ba, 38 urte ez dituzue izango, baina balda, hola, la vieja guardia deitzen zaion jende hartatik, ez? Hasieratan egon zen jende hartatik, tarteka oraindik hurbiltzen dena, pixka bat, hola, kaka pixka bat ematen duena, edota laguntzen duenik. Bai, izatea. Ba, orain bai justu egitarau eta egunen, ba, batzuk egote, ez dakit ze bere talde, bere lagunen batek taldeak ela, ez dakit ze, ba, ja, urte hurrenen barrun, ez, urte hurrenetik kanpore antolatzen ditugu gauzei, así que, ba, gero, ba, herriko kola ezagunek musikarik edo azkenak baita ere, eta gero, gero beti gertu bat ez, hoi, ba, urte hurrenen, ba, bai izatea gehiago, ba, gaztentzat eta hola gaztetxea, baino denetik dakeu. Umen ehun ere bai daukeu, gero umentzako zinea baita eukitze deu, gero antzerkia adibidez lehengo urten herriko taldeek antzerki bat sortu zuen orain dela gutxi. Bai, parte hartu genuen Goiuri eta biok hor, bai. Lehengo urten ere bai eskaini genuen hemen gaztetxeen, da hor bai esan genuen, joder, osea, etorri izala jendea, ba, normalen gaztetxeen inoiz ibili ez dana, edozein adinetako jendea. Eta orduan, ba, bai, etortzi, ba, gurasook igual umekin, ba, beraiek gazte garaitan hemen ibilitakok, edo baita ere, ba, antxontegerian, edo igual antzerkie da honen, edo baita etorrikoa, ba, adin desberdinetako jendea, eta hola, bai, denetik. Denetik, publiko guztientzako, umetatik helduenetara, musika estilo ezberdinak, arte, esparruak ere bai, mural margoketak, janaria eta adaria ez da faltako, eta ba, ia 2 hilabetez luzatuko den egitarau eta ospakizuna izango du Alegiko gaztetxeak bere 38. urteurrenean. Ba, Endika Arnedo, eskertzen dizugu gurekin minutu hauek hartu izana, gozatu asteburuan egitarauaren urteurrenaren hasiera horrekin, eta bueno, luze doa, beraz, zuek zaindu, eta batez ere zaindu bozka ere. Vale, oso ondo. Venga, eskerrik asko. Aio. Agur. Egun eta gau, ezer ez. Ba, guk izaki gardenakek bezalaxe laster hibernazioa egingo dugu. Bueno, hibernazioa, soinu frogetan murgilduko gara. Amaia Miranda gure pianoaren banketan eserita daukagu. Azken ordukoari helduko diogu segituan eta Gartxotun zain Letonaren musika proposamenek emango digute soinu frogetan murgiltzeko aukera. Gerora hitz egingo dugu Amaia Miranda eta Gartxotun zain Letonaren arteko lotura horietaz, ze horiek ere sortu dira azken hilabeteetan eta sekretutxo batzuk kontatuko dizkizuegu, baina bagoaz estudio zentraletara segituan azken ordukoaren bila esan da bezala, Itxaso Leon lankidea hantxe dugu eta Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon Iñigo, egunon entzuleok. Ba, Bito Kiles Ultrak urriaren 29an Iruñera egindako bisitaren ondotik egon ziren protesta eta istiluen harira eskuineko alderdi zein hedabideek kriminalizazio kanpaina bat abian jarri dutela salatu du Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak asteazken honetan Nafar hiriburuan egindako agerraldian. Horren adibide gisa Garazi Navarro bozeramaileak adierazi du duela hainbat egun Antena 3 hedabideko kazetari bat EHKSek Arrotxape auzoan duen egoitzara lehenik eta tabernara gero joan zela. Bereziki, aipagarriak dira azken egunetan jasotakoak. Antena 3eko kazetari bat Iruñeko zentro sozialistara agertu zen lehenik eta Iruñeko mugimendu sozialistaren tabernara gero. Bertan zeuden pertsonak jarraitu zituen eta horiek grabatzen eta probokatzen aritu zen. Azken hori, azken asteetako adierazpen eta albiste kriminalizatzaileen ondoren dator. Eskuinaren eta eskuin muturraren telebista kate, sare sozial eta egunkarietatik zabaldu direnak. Bere hitzetan, honen atzean jardun antifaxista jopuntuan jartzeko nahia dago eta GKS edo mugimendu sozialistatik harago doala ohartarazi du. Jo puntuan dagoena, arrazismoari, matxismoari, klasismoari, sare sozialen eta komunikabideen buloei eta oro har eduki erreakzionario guztiari erantzuna emateko eskubidea da. Eta kultura aipamen bat ere gurean, Sitgeseko zinema jaialdian arrakasta nabarmenez estreinatu eta Donostia zein Bilboko fantasia eta beldurrezko zinema jaialdietatik pasa ostean, ostiral honetan azaroak 14 iritsiko da zinema komertzialetara Paul Urkijo zinemagile gasteiztarraren Gaua filma. Aurretik baina filmaren klip bat Naizen ikusteko aukera dago, duela gutxi argitaratu dugu, hain zuzen ere Katxalin protagonistak euskal mitologian barrenako bidaian murgiltzeko aukera duen unea. Errementari eta Irati ostean lan luze berri batekin dator Paul Urkijo gasteiztarra. Filmaren abiapuntua 17. mendean dago sorgin ehiza betean, Katxalin protagonistak senarrarengandik ihes eginda gau betean basoan arropa garbitzen ari diren hiru emakumerekin topo egiten duenean. Bu, Beltra, Remedios, eta ni Graziana, edo Grazi. Latxarria da hiru emakumeon babesleku eta gauez arropak garbitzen dituztenaren plantak eginez beldurrezko istorioak kontatzen dizkiote elkarri. Haiekin bat egiten dutenean asaldatu egingo da Katxalin, euren ipuinetako protagonista bera dela ohartuko baita. Garaiko testuingurura mitologia, izua, kondairak eta iluntasuna. Gaua. Azken aldian giro gaiztoa dinago hemen inguruen. Urdazubiko abadeak. Ba, Urkijok zuzentzen duen hirugarren film luzea da Gaua, hau ere aurrekoak bezala fantasiazko generoan kokatzen dena eta euskal mitologia eta iruditeria baliatzen dituena. Urkijok berak Naiz eskainitako elkarrizketan azaldutako moduan filmaren zati konplexuena iluntasuna eta gaua irudikatzea izan da gaua nola argiztatu, zer ikusten den eta zer ez, lan tekniko zaila izan da. Inor ez fida. Toni? Ez. Katxalinen azalean aritu da June Nogueiras, beldurrezko istorioak elkarri kontatzen Elena Irureta, Ane Gabarain eta Iñaki Irastortza ibili dira. Talde teknikoan aurreko filmetan izandako bidelagunek parte hartu dute, esaterako Nerea Torrijos jantzien diseinuan eta Arantzazu Calleja eta Maite Arroita Jauregi Mursego musikan. Izurrikarazko istorioren Ba, esan bezala entzuten ari garen klip hau, aurrerapen klip hau, naiz.eus webgunean ikusgai duzue dagoeneko, eta besterik ez gogoratu 12:00 berrartuko dugula informazioaren hariaren bigarren edizio hau Naiz Irratian. Eskerrik asko bai Itxaso Leon, ba aurrera egingo dugu eta esan da bezala informazioa eguerdiko 12:00 itzuliko da hementxe Naiz irratian. Aurrera goaz, Gartxot Unsain Letonarekin gozatzeko prest gaude, haren proposamen musikalak ondo bildu eta guk bien bitartean soinu frogak egingo ditugu Amaia Mirandarekin. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Alice Phoebe Louen Glow abestia izango da. Alice Phoebe Sudafrikan jaio zen, duela gutxi ezagutu dudan artista bat da, eta esan bere karrera Berlineko kaleetan jotzen hasi zuela eta hala izaten da beti, hortxe garatu zuen bere estilo libre eta berezi hau. Oso berezia egiten zait bere ahotsaren timbre suabea apurtzear dago beti eta benetan izugarrizko gertutasuna eta benetakotasuna transmititzen dit. 2021garren urteko Glow diskotik hartu dut Glow izen bereko abestia. Eta letrari erreparatzen badiozue, pixkat, zaurgarritasunari eta norbera den bezala erakusteari egindako omenaldi edo gorazarre bat da. Azken aldian ohikoa den bezala, gitarra akustikoa oinarri, badakizue testura suabeak eta interpretazio benetan delikatua niretzako barnera begiratzeko abesti puska. Beraz, hementxe duzue, aste honetako lehen gomendio gisa, Alice Phoebe Louren Glow kantua. Hortxe entzun dugu Glow kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Nick Mulveyren Fever to the Form kantua izango da. Cambridgekoa da Nick eta Portico Quartet izeneko talde bateko partaide izan zen, askok egiten duten bezala, talde batean jo zuen, bere bakarlari bidea hasi baino lehen. Beste behin folk musika oinarri duen eta esango nuke meditaziorako edo bidean edo dagoen poesia berezia erabiltzen du Nick Mulveyek, eta egia esan nahiko hipnotikoa iruditzen zait kantu hau, horregatik gustatzen zait, horren beste behin ere gitarra eta ahotsa bai izugarri modu naturalean nahasten direlako eta norberaren erritmoa aurkitzearen inguruko hausnarketak aurkitu ditzazkegu. letretan. Ea gustatzen zaizuen, aste honetako bigarren gomendioa den Nick Mulveyren Fever to the Form. Hementxe da. So where the musical madness, we live by one of the two, by one of the two. So go on, fill your heart up with gladness, Not a moment too soon, not a moment too soon. We should be rational reasons Choose a child to ignore. Of this I've never been sure. So I will follow the feeling. And sing fever to the phone. All of my fever to the phone. Cause the very thing you're afraid of, that keeps you clean but unclear, clean but unclear, is the dirt that you're made of. And that's nothing to fear. No, it's nothing, my dear. But how do I know what you're thinking? Maybe I thought it before. Maybe that's why I'm at your window. Hear me at your door, singing, give me some more. Oh, fever to the phone. Won't you hear me at your door, singing, give me some more. 'Cause you were never empty, and we've been here before. Yes, we've been here before, and that was always plenty. Yes, still we are some more, singing fever to the phone. Hortxe entzun dugu Nick Mulvey. Lips, generous and warm. You build me up like stairs. Eyes, innocent and wild, remind me what it's like. Oh. And I could easily lose my mind. The way you kiss me will work each time, pulling me back into the flames. And I'm burning up again, I'm burning up. And I never understood what was at stake. I never thought your love was worth its weight. Now you come and gone, I finally worked it out, I worked it out. I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? I never should have told you, I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind, won't you let it be? And I could easily lose my mind. The way you kiss me will work each time, pulling me back into the flames. And I'm burning up again, I'm burning up. And I never understood what was at stake. I never thought your love was worth its weight. Now you come and gone, I finally worked it out, I worked it out. Oh, oh, ooh, oh, oh. Hortxe entzun dugu Vance Joyren Georgia kantu puska. Aste honi agur esateko, laugarren gomendio gisa, Novo Amorren Anchor, edo Anchor, uste dut Anchor esaten dela, kantua ekarri nahi izan dizuet. Novo Amor Ali Lacey, hemen apuntatu dut, Ali Lacey osatzen duen taldea da, Novo Amor, ez izena da, eta izugarri gustatzen zait, bada nere debilidade txiki bat, eta batez ere bere ahotsaren erabileragatik, aitortu behar dizuet. Gainera bere musika oso paisajistikoa edo bai, paisaia berezi eta hauskorretara naramani bere musikak oso oso emozionala da, eta gainera asko gustatzen zait ere ahotsekin, kapa ezberdinak nola lantzen dituen, eta gitarra elektrikoarekin duen produkzio fin hori benetan, ez dakit, airean, igeri egongo banitz bezala sentiarazten nau Novo Amorrek, eta oso oso artista kuttuna dut. Beraz, aste honetako azken gomendio gisa, berriz esango dizuet, Novo Amorren Anchor kantua ekarri nahi izan dizuet. Eta zuei entzule, agur berezi bat, hurrengo astean entzungo dugu elkar, eta bitartean zaindu zaitezte. Aio! Suck the breath from my open mouth. Never known how it broke me down. I went in circles somewhere else. Shook the best when your love was on. Storing up on your summer glow, you went in search of someone else. And I hear your ship is coming in. Your tears are sea for me to swim. And I hear your Storm is coming in, my dear, as I know we've ever been. Caught the air in your open mouth, leaving all of hearing how you went in search of someone else. You taught the hand that taught the bride, both our eyes locked to the tide. We went in circles somewhere else. And I hear a ship is coming in. Your tears are sea for me to swim. And I hear a storm is coming in. My dear, is it all we've ever known? Anchor up to be loved. Anchor up to be loved. Anchor up to be loved. Oh, anchor up to be loved. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleok bukatu dugu soinu probarekin, segituan izango gara Amaia Mirandarekin, hementxe, bigarren kafean. Ez zara konturatzen, ia noiz datorren aldaketa, bateria batetik, ez, organikogotik, elektronikora pasatzen dela. Ze bateria dena. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo Fermin. Aupa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Nire Hernando Muñoz, Iñigo Etxarri Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika hemen daukagu gurekin. Gabon Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdi on. Kaixo, eguerdi on. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai. Jo, egualdi honekin, eta kantu berrixa ateratzen, eta Bai, ez da. Bai, ez da. dena ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo Anari, zer moduz? Kaixo, ondo, ondo. Eta gauero, 10etatik aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12:15etan eta gaueko 10etan. Naiz Irratia. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4a ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan EMA abokatuakekin. Tolosan, 611 411 868. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Esan zidaten, edo gurdira igotzen zara, edo gurdiari bultza egin beharko diozu. Ez nintzen igo, ez da bultza egin ere. Bide bazterrean jezarri nintzen, eta nire inguruan, behar zuen garaian, mitxoletak sortu ziren. Eta hantxe, bide bazterrean eserita, gustora entzungo nuke cada vez que te veo lo entiendo. Bizitzekotan, ikasi eta ikustarazten didan kantu eta topaketa alaiarekin geratzen naizelako. Nik ere ez dakidalako zer den maitasuna, baina bihotza ez dagoelako inoiz gezurretan. Ni ere banaizelako alaba, eta nik ere beste ezeren gainetik edertasuna maite dudalako. Amaia Miranda cada vez que te veo lo entiendo aurkeztera etorri da. Guk ordea, entzuten zaitudan bakoitzean ulertzen dut esango genuke disko hau goitik behera entzun ostean. Amaia galderei erantzuteko prest etorri da eta beraz, eskertzeko dudan guztia gera dadila hemen. Egun on, Amaia. Egun on. Zer moduz zaude? Emozionatuta orain, esan duzunarekin eskerrik asko. Ai, ze polita, baina urduri ez. Bai ere. Urduri baita ere? Bai. Bueno, bale, orduan Iñigo Egian lehenengo galdera erresa egin ezazu. Bai, galdera guztiak dira errexak, uste dut disko honek oso bere kabuz hitz egiten duela, ez? Eta badela, ez dakit, oso norberetik, oso konbentzituta, gauzak oso garbi egindako disko bat, ez? Entzuten da, eta ez dakit, Amaia Mirandaren idea bat bagenuen, disko honetan Amaia Miranda hori dago, ez, Amaia? Da oso zu, oso gauza garbi, ez? Jo, ba, eskerrik asko, pozten naiz hori heltzea azkenean, bueno, nik egiten ditut gauzak, dakidan moduan, osea, azkenean nere erramintak horiek dira eta horrela egiten ditut, orduan, pozten nau pilo bat, ba, hori heltzea. Vinilo bat iritsi zen gurera, bagenekien, sare sozialetan ikusi genuen, disko honek, cada vez que te veo lo entiendo, vinilo formatu bat bazuela, eta askotan bada kontzeptu bat, niri behintzat askotan egokitu zait aipatzea, jo, bada disko bat oso vinilo, oso jarri eta goiti bera entzuteko, eta bada disko bat oso koherentea vinilo baten sonidoarekin. Uste dut hau badela ere oso vinilo sonidoa, horregatik disko honetaz ari garenean nik nere buruan etengabe vinilo bat izango dut, Amaia, eta A eta B aldeak izango ditugu. Vale. Ze hori ere gertatzen da vinilo batekin, kantak banatu behar direla. Bada, orokorrean zure musika, baina disko hau oso vinilorako musika bat, ez? Bai, bueno, niri pilo bat gustatzen zait disko bat egitean disko osoan pentsatzea. Beti egon dira singleak, badirudi gaur egungo gauza dela, baina beti egon dira musika industriaren istorioan edo, zoritxarrez niretzat, baina bueno, hor dago musika ateratzeko era hori, eta baina neri konposatzeko orduan edo ere grabatzeko orduan eta diskoa pentsatzeko orduan, zeo zer luzean pentsatzea, bidai oso batean pentsatzea oso polita iruditzen zait, eta beti saiatzen naiz hori zaintzen disko guztietan eta honetan ere. Bai. Sonoridadeaz asko hitz egingo dugu, ze disko honek osagai gutxi ditu, eta sonoridadea akaso da osagai zentrala, nagusia. Eta bada kantu bat, disko honi hasiera ematen diona, oraintxe ere ginen komentatzen akaso amak dio joko duela Amaiak, dena horrela garbi airean, momentu batzutan eramaten gaituela momentu perkusibo batzuetara, momentu pixkat oniriko batzuetara, eta norbaitek pentsa lezake, ah, begira, lizentzia bat hemen, hola sintetizagailu batzuk bezala, eta ez, berriro koherentzia baula, papel arrugao, horrela deitu duzue, agertzen da Nacho Mur hor, zurekin egiten horrelako mundu oniriko bat, den dena dago oso kontzeptuaren barruan sartuta. Ze entzuten norbaitek zalantza egin lezake, zer dau? Ben elektronika pixka bat agertu da, hola sutila edo, eta ez, dena da organikoa. Hori ere mikroekin grabatua. Bai, orain pentsatzen nengoen igual ondo legokela hori entzutea eta beste bat jotzea hori apreziatzeko, baina <laughs> Egin dezakegu, eh? Bai, bueno, pentsatuko dugu. Eta, claro, bai, disko honetan, beti nere aurreko bi diskak egin nituen Jan Bilesekin, bera da soinu teknikaria, eta ez zuen ekoizpen lana egiten, baina bai bigarren belarri bat bezala zen, baina disko honetan bai egon da ekoizle figura hori, izan da Nacho Mur, Mirestua, gu ezagutu ginen beran ere ordezkoa izan zelako Gorka Urbizuren biran, eta hor musika partekatzen, ba, ni proposatu nion, akaso abesti bat, ekoiztea batera, eta berak esan zidan, disko bat egingo dugu, disko oso bat, irailan. Eta bueno, orain hau azaltzen ahaztu dut zure galdera, zein zen, <laughs> barkatu. Bai, ez, Nacho Murrekin lan hori egin duzula, badagoela kantu bat amak dio entzuten ari garena, Ah, bai, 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 hori da, badagoela hori da. hemen, bai, pulso harmoniko, pulso ritmiko bat, diskoan orokorrean, bueno, pulso ritmikoa beti dago, hemen dago perkusio bat markatuta, eta badagoela berarekin egindako Bai. sorkuntza bat, beste kolore batzutara garamatzana, baina organikoa dena, mikroekin grabatuta dagoena, ez? Guztiz, hori da, hori azaltzera nijoan eta galdu naiz bidetik. Ba, hori, karo, heldu ginen diskoa egitera etxe batera, hor eraman genituen gitarrak, mikroak, baina ez zegoen argi disko bat izango zen ala ez, ze ni kanta batzuk nituen, baina, bueno, hor inseguridade batzuk, eta azkenean bai, disko bat izan da, eta, bueno, pixkat liberdade asko izan dugu ekoizpenaren aldetik ez zelako disko bat izango. <laughs> Eta orduan gauzak joan dira agertzen eta pasatzen era oso naturalean, eta ez da auto bat izan, dena organikoa izatea, baina agertu da era naturalean, ez dakit. Eta orduan, bai, hor dago baul bat, perkusioa egiten, papera, kaja bezala edo, eta gitarra elektriko batzuk, Nachoren gitarra elektriko batzuk amaieran, bai, beste unibertso bat sortzen, baina beti akustikoa, bai. Amak dio entzuten ari gara. Horrelaxe amaitzen da lehen kantua. Amak dio, garbi izan zenuen hasieratik hau zela lehen kantua, edo kantuak nolabait ordenatzerakoan pentsatu zenuen hemendik behar du izan, edo ez da hain garbi izan, ez dakit. Ba, hasieran ez neukan argi, berez abesti hau zaila izan da, ze era batean zegoen konposatua, eta honetan bai landu genuen estruktura Nachorekin, biok batera, eta, claro, niretzat hori gauza berria izan da, beti kantak oso era, bueno, pixkat mistikoan konposatu ditut, gitarra hartu eta kantak, agertu, pixkat, gitarrak barruan izango balu bezala. Eta prozesu honetan, ba ez da horrela izan, baizik eta batzutan konposatu egin dut diskorako eta ere gauzak aldatu. Orduan, bueno, zaila izan zen forma ematea eta azkenean oso harro nago nola geratu den, ezta? Eta, ez genekien, osea, forma hartzen joan zen, Ni dena grabatu nahi nuen zuzenean, beste diskoak bezala, toma batean, eta prozesuan, ba, ikusi genuen batzutan emoziora heltzeko beste bide batzuk daudela, eta kanta honetan ez zela bidea hori, orduan, ba, ahotsak doblatu, gitarra alde batetik grabatu, bueno, pixkat grabatzeko era desmontatu egin dugu, eta era ezberdinean egin. Eta hor, bueno, ba, forma hartzen zuen heinean, ba, ikusi genuen singela izan behar zela, bai. Hori ere galdetu nahi nizun, aurreko diskoaren aurkezpen prozesu hartan hemen izan zinen, ni atzerrian nintzen dokumental bat grabatzen, entrevista ora urrutitik entzun nuen, baina Gartxot Unsainekin eta Goiurirekin, eta osatu zenuten entrevista hartan aipatzen zenuen, lehen tomaren, lehen jotze horren oso zale zinela, eta bazegoela magia bat, bueno, nik erabat empatizatu nuen, hori entzutean, gauzak lehenengo sortzen direnean, ez badagoelako hor, ez dakit, incertidumbrearen edo zer datorrenaren beldur hori, eta akaso beldur horretan sortzen dela zerbait oso berezia, ez? Disko honek aipatu duzu lehen kantu horretan beste bide batzuk topatu dituela, baina kontzeptu haietatik ere badu esango nuke. Bai, badaude kanta asko ere toma bakarrean grabatuta. Batzuk gainera, adibidez, Cada vez que te veo lo entiendo dela diskoaren bigarren kanta, izan zen grabatutako lehenengo gauza etxe horretan, bai, eta niretzat ere hor nabaritzen dut, baina ez dira lehenengo tomak azkenengo kanta izan ezik, viniloan dagoena bakarrik. Lo que pasa es que te quiero hori bai da mugikorraren grabaketa eta lehenengo toma. Besteetan, bueno, beste bide batzuk bilatu ditugu ere, interesgarria izan da. Pasaden diskoa hori izan zen premisa, era batean ia guztiak lehenengo tomak izatea, eta honetan bai, adibidez Bolero de Plata ere da lehenengo toma, bueno, badaude batzuk bai direla, baina premisa izan da beste bide berriak aurkitzea ere. Bai. Laster murgilduko gara B alde horretan ere, eta laster lehenengo kantu bat eskatuko dizugu, beraz, joan pentsatzen zein izango den, baina hori ere galdetu nahi nizun, A eta B aurpegiak osatzerakoan, buruan zenuen orden hori, horrek balio zuen, pentsatu zenuen ordena ja viniloaren A eta B aldeetan pentsatuta, ez da horrela izan. Ba, aldetan pentsatzen dudanean, bakarrik pentsatzen dut zein den lehenengo kanta. Zein den lehenengo kanta. Eta gero, horrez gain, diskoaren bidai osoan pentsatzen dut A eta B pentsatu baino, baina bai zein irekiko duen aldea horretan bai pentsatzen dut asko. Badago beste zerbait atentzio ematen duena, eta da kantuen iraupena, kantu batzuk oso laburrak dira. Hor uste dut ere badagoela berriro koherentziaren kontzeptu hori, ez? Soiltasuna kantu honek esan du esan beharreko guztia, eta banoa, ez dakit horrela bizi duzun edo hortik datorren pixka bat, bigarren bueltak, bigarren errepikapenak eta ez egotearen ideia hori. Bai, hori ere landu genuen asko, pixkat, eztabaida bezala, izan genuen eztabaida polita, eta erabaki genuen azkenean gauzak baten esaten dituzunean, pixkat, indar gehiago daukatela, errepikatu baino, ez? Bakarrik baten gertatzen da gauza polit hori, eta adi egon behar zara entzuteko, eta listo. Eta kanta honetan, berez, hasieran duda neukan, tipo, letra gehiago egiten diot. Badago parte bat dela tarareo bat bezala, eta pentsatzen nengoen igual hau jo dezakedala orain. Eta hor, bai, egon nintzen hor pentsatzen letra egiten diot, ez, bai, eta azkenean pentsatu nuen hain argi esaten zituela gauzak esaldi hori, no sé lo que es el amor, pero cada vez que te veo lo entiendo. Letra gehiago gehitzea zela pixkat, hori apurtzea, ez dakit. Pixkat haiku funtzioa hartzen zuela esaldi horrek, ez? Bai. Amaia, goizeko 11:40 ditugu, lehen kantu bat eskatuko dizugu, eta erabaki behar duzu zein jo. Bai, nik uste egingo dudala bizipoza, Ados? afinatuta daukadalako gitarra hor. Eta gero afinatuko dugu berriro. Amaia Miranda badoa gure entrevista setetik set akustikora, eta segituan entzungo dugu bizipoza. Bigarren kafearen entrevista akustikoetan Amaia Miranda prest dugu eta joko duen kanta bizipoza nahi duzunean, Amaia. Hari bat sortu da bero. Iaio eta bizi ez blai, ez bizi poza, iaio berri zorte dona. Abesti batean denbora gelditzeko 14 eta uparo. Bihotza ez dago inoiz gezurretan, baina atea irekita. Bueno, Oihurik ez du txalorik egin, geratu delako lotzikara batean. Buah, ze Amaia polita. Miranda badator gure entrevista setera eta jarraitu egingo dugu entrevista honekin. Nik entrevista jarraitzeko Goiuri behar dut momentu batean zure laguntza. Ui, bale. Behar dut azaltzea zer egiten dudan, ze nahi nuke, nahi nuke biniloa entzun. Narratzea egiten ari zarena. Bale, Iñigo gure mahaitik altxa da eta badoa gure laborategian, gure estudioan dagoen objektu berri bateruntz, eta da viniloak entzuteko makina. Ah, ez da denboraren makina? Ez da denboraren makina, viniloak entzuteko makina da. Ah, bale, bale. Oso polita da gainera, eta Iñigo ari da Amaia Mirandaren viniloa prestatzen, guk entzun dezagun. Bueno, entzuten ari gara zerbait jada. Hau da, vinilotik, orratzetik musika ateratzen da, kable bat jarri dio, kabletik gure mahaira dator. Eta honek ahalbidetzen du guk entzutea irratian. Ba, badirudi baietz, ez dugu inoiz egin. Que una silla es una silla y nada más. Si te quiero y te entiendo cada día en esta silla que ya es meja y nada más. Ah, si te quiero y te entiendo cada día en esta silla que ya es mesa y nada más. Eso era el final. Ba, gauza bat esango dizuegu. Zuen etxean viniloa jartzen baduzue, hobeto entzungo duzue. Guk hemen ñapa bat egin dugu gure vinilo irakurgailu batetik digitalki soinu mailera helarazteko, baina jolas hau nahi genuen egin, ze bada kantu bat disko honetan soilik viniloan topatuko duena entzuleak, eta da azken kantu hau. Lehen erreferentzia egin diozu, esan duzu mugikorrean grabatuta, lehenengo toma, bueno, nabari da soinuaren teksturan hori, baina ze ederra, ez? Sorpresatxo hori, ba, disko hau etxean jartzen duenarentzat. Bai, azkenean nik uste, bueno, viniloak edo musikariak egiten duen musika zuzenean berari erosteak eragina daukala proiektuetan oso importantea dela eta da nere eskertzeko era, azkenean erosten duenari oparitxo bat ematea eta bai. Bueno, ba, disko honen A eta B aurpegietaz aritu gara lehen entzuten, eta zuk esan didazu lehenengo alde bakoitzaren lehen kantuan bereziki pentsatu duzula, B aldea honekin hasten da. Gitarra elektrikoa hemen, gitarra elektriko eta klasikoaren artean dabil diskoa, badaude lehen aipatu ditugun perkusio jolas horiek, Nacho Murren mandolina kantuetako batean, ahots eta gitarra. Bai. Hau da diskoa. Hori da pixka bat Amaia Miranda, ez? Bai, bueno, hori esandakoa, hori da nik egiten dakidana eta orduan egiten dudana, ez dakit, eta ere naturalki asko gustatzen zaizkit abestiak berez eta abestiei tokia ematea, eta niretzat abestia pixkat, ez dakit nola azaldu, baina abestia hor aurrean jartzeko, gauza importantea bezala, ba, azkenean gitarra eta ahotsa da niretzat era. Eta, bueno, ba, hortik nabil bai. Aldiz, egingo bagenu salto beste kantu hontara, sentsazioa da sonoridadea beste toki batzuetara doala. Eta hau entzuleok, irrati guinen bidez zoragarria da, baina, etxean vinilo bat entzuten jartzen bazarete, hau iristen denean gehiago nabaritzen da tekstura aldaketa hori. Hemen gitarra esango nuke dela oso oso atzean dago planoan, eta ahotsa oso oso aurrean. Hemen egon da hautu bat. Hemen egon da akats bat, utzi duguna, disko honetan badaude gauza asko kasualitatez gertatu direnak eta hor, utzi ditugula. Kasu honetan kanta hau ez zen sartuko diskoan, ez genuen argi ikusten eta momentu batean izan nuen, bueno, eskaileretara noa, zeo zer ezberdin frogatzera abestiarekin, ea ba, diskoan sartu daitekeen ala ez, eta hor nengoen ni eskaileratan, ba, borradore bezala gauzak frogatzen, eta atzo zegoen hor egongelan non geneukan zeta pixkat, jarrita, eta hasi zen entzuten eta rek pulsatu zuen. Orduan, bada ni eskaileratan gauzak frogatzen, hori grabatu zuen, eta gero joan nintzen egongelara entzun, eta esan genuen, bale, ba, honen gainean ahots bat grabatuko dugu, eta horrela geratu zen. Podemos darle al futuro. Ba, puntu horretan itxita uste dute sarraskian ere murgildu behar dugula, ze disko honetan hitzek asko esaten dute, aipatzen ari gara gitarra, ahotsa, sonoridadea, bueno, elementu batzuk badira, baina sarraskian murgilduko gara entzuleok. Sarraskia. Pienso mesa y digo silla, compro pan y me lo dejo. Lo que aprendo se me olvida, lo que pasa es que te quiero. Bueno, hau da Gloria Fuertesen poema baten zatitxo bat, eragin handia izan duela zure letretan, ze moldatuta eta hitzekin jolastuta, ba, horrelako esalditxoak edo aztarnak ere topatzen ditugu, ez? Nahastu dituzu, ba, lo que pasa es que te quiero, edo poeta de guardia, edo horrelakoak, eta keinu horiek topatzen ditugu, nik jakin nahi nuke, bueno, pixka bat gehiago inspirazio honen inguruan. Ba, bueno, ni Gloria Fuertes ezagutu nuen txikia nintzenean, nire gurasoek, bueno, haiek irakurtzen zizkidaten haien bere umeentzako poemak eta gero urteekin bere poesia heldua ezagutu dut, eta bueno, hain polita den poesia, ez? Eta pilo bat gustatzen zait bera nola idazten duen maitasunari buruz, oso emozio batzutan naif bezala ikusten dugu, eta bera bezarkatzen du oso emozio importante balitz bezala, eta bueno, horretan asko ikusten dut ere nere buruan, ikusten maitasuna oso eragin handia izan ahal duela politikoa ere. Maitasuna esperantzarekiko oso erlazio estua dauka, eta nik uste mugimenduak egiteko, aldaketak egiteko oso importantea dela. Orduan, bueno, ba, diskoa maitasunari buruz dijoa, eta niretzat ez dago erreferente hoberik hori buruz hitz egiteko Gloria baino. Ze polita. Beste abesti bat egin goaz. Gaur ama ulertu zaitut, gaur ama berriz ikusi zaitut, 3 hamarkada gure artean. Edo geroago esaten duzu ama eta alaba gara berriz, bizitzaren ertzean. Esaten dute, eta nik hala uste dut, gizarte honetan dauden harreman zailenetako bat dela alaba baten eta ama baten artekoa. Eta badagoela momentu bat zuk zure ama ikusten duzula eta bat-batean zerbaitek klik egiten duela eta emakume bat ikusten duzu. Ama ikusi ordez ja konektatzen duzu emakumetik emakumera bezala. Aipatzen duzu zuk ama eta alaba gara berriz. Zuk sentitu duzu noizbait ez zinetela ama eta alaba edo sentitu duzu klik hori? Klik hori guztiz, bai. Bai, abesti hau etorri zen oso elkarrizketa sakon eta inportante baten ondoren, eta bat-batean sentitu nuen gauza oso obvio bat, baina nere amak 30 urte izan dituela ere, eta orduan 30 urteko emakume baten emozioak izan dituela, eta zailtasunak, pasioak, gauza berdinak, eta orduan bat-batean elkarrizketa horretan hori era sakon batean ulertu nuen, eta hori buruz, bai, doa kanta. Oso, oso ederra da. Eta beste bat baita bukatzeko asko gustatu zaidana, gracias a las mías que me han elegido y que cada día yo vuelvo a escoger. Nik hau entzundakoan, agian beste zerbaiti buruzkoa da, baina nik nere lagunak etorri zaizkite burura, ez? Aukeratu naute, nik aukeratzen ditut, eta hori etorri zait burura, ez dakit hortik doan, edo... Bai, bai, lagunentzako kanta da guztiz, eta, bueno, lagunak, bai, lagunak hautatzen dituzulako, baina bai, oso sortedun sentitzen naiz, bai lagunen arloan, bai lan arloan, musika arloan, eta bai, hori, sortedun sentierazten nauten pertsonei egindako kanta da, bai. Ze polita. Ba, zorionak ze letrak asko gustatu zaizkit. Eskerrik asko. Que me trae. 11:53, oraindik bigarren kantu bat entzungo dugu, baina galdetu ere egin behar diogu azken hilabete hauetan disko hau osatu, ekoitzi, beste disko batzutan ekoizle lanetan aritu zara. Bai. Egun gutxitan, noiz dira Gartxoten urteak? Ez dakit. Ez dakit. Azaroak 23. Azaroak 23an. Baina ez dakit hor aterako den ala ez. Ah, ez, hori zen azken asmoa kontatu zidana, baina bueno, Gartxotun zein Letonaren disko berrian aritu da ekoizle lanetan, Amaia Miranda. Uste dut, lehenengo diskoarekin bigarren kafera etorri eta orduan ezagutu zenutela, pixkat pertsonalki elkar behintzat, eta ordutik konexio handia sortu zen, eta gogoan dut Gartxoten hola kontatu, jo, hitz egin diate Amaia Mirandakin ekoizteko eta bai esan ziak, eta poz-pozik zegoen Gartxot, eta gogoan dut orduan ere, maketa batzuk helarazi zizkidala, eta gero, diskoa entzuteko aukera izan dut nik, oraindik nahiz eta kaleratuta ez dagoen. Bueno, lan horretan ere aritu zara, gure off zaharrean grabatu zenituzten hemen bigarren kafeko laborategian pianoak, Gorka Orbizurekin milaka kontzertu egin dituzue, edo ehunka kontzertu, edo dozenaka kontzertu, asko behintzat, musikaren alor guzti guztietan, oso, ez dakit, oso intensoki edo oso intentsitate handiz ari zara bizitzen, urte hauek, ez? Bai, hori, bueno, azkenengo galderarekin konektatuta oso zortedun sentitzen naiz, bai Gorkarekin, bai Gartxotekin, bai Kristinarekin ere aritu naiz, Kristina Rosemingerekin, eta kasu guztietan oso proiektu generosoak, inspiratzaileak, orduan hori, nere partez ahal dudana jartzen dut hor, eta, bueno, adibidez, Gartxotekin prozesu izugarri polita izan da, pixkat biluzteko prozesua eta kantetara heltzeko prozesua, lehen esaten nuela kantak hor, aurrean jartzen gauza importantea bezala, hori egin dugu bere diskoarekin, eta nik uste oso disko polita geratu dela, ez dakit. Oso oso ederra da, bai. Amaia Mirandari eskerrak eman behar dizkigu, gaur gurera disko hau, vinilo hau, lan hau aurkeztera etortzeagatik, oraindik bigarren kantu bat entzungo dugu, beraz esaiguzu zein den bigarren kantu hori? Ba, ez dakit, igual cada vez que te veo lo entiendo, baina nahi duzu? Amaia dabil plana aldatzen bere buruan etengabe, eta hau zoragarria da. Eskaeraren bat daukazu. Bai, nik horrela jartzen bazara, niri Buffet libre. Bolero de plata Venga, flipatu egin nau. Venga, ba, bolero de plata egingo. Bai. Venga, Venga, bai. bolero de plata. Vale, Nire baina afinatzeko orduan denbora daukazu, venga. lasai. Amaia Miranda badoa gure elkarrizketa setera, egia esan nik diskotik kantu guztiak gustatu zaizkit, oso disko borobila da, baina badu zerbait bolero de platak, oso berezi egin zaidana, eta entzuleok orain entzungo duzue, baina bai, Amaiari denbora emango diogu afinatzeko, kantu guztiak ez direlako berdin afinatzen gitarran, eta horren bestez, behar du denbora pixka bat afinazio lan hori egiteko. Nik uste argiak itzal ditzakezuela, Imanol, ez dela, arazorik izango hor afinazio lanetan jarraitzeko, eta segituan, entzun ahal izango dugula Amaia Miranda, bolero de plata hori jotzen. Hemen irrati uhinetan entzun dezakezue, nola ari den afinatzen. Goizeko 11:47, entzuleok, kantu honekin agur esango dizuegu, baina gozatu, Bolero de Plata, Amaia Miranda. Wow. Ba, entzuleok, zer esango dizuegu? Mila mila esker Amaia Mirandari, gaur gurera etortzeagatik, kantu eder hauek egiteagatik, segundutxo batzuk ditugu eguerdiko hamabietara bidean, beraz iristen da Amaia gurera, esateko eskerrik asko eta laster arte. Eskerrik asko. Goiuri Zeizarandia bihar goizeko 10:05 Bai, bihar arte. hementxe egingo dugu topo. Eneko Iturbe Otamendi, eskerrik asko zuri ere, egun hauetan ikusiko zaitugu hemendik bueltaka, eta entzuleok zuek plazer baduzue, ba esandakoa gu goizeko 10:05 hementxe izango gara oraintxe informazioaren txanda Naiz Irratian, eta ondoren musikaria Iker Gurrutxagaren eskutik. Zaindu asko eta bihar arte, aio! Keep calm and bigarren kafea.